zuri erdizu. Bai, ez jaso da, lasai. Joder. Remonte la rodilla. Ahora la pide que Listo. Moztuko ez, claro. A ver. Galdera bat ez dut gehien izartu nahi, beraz ez esan behar ez badiazu, baina lehen idatzi dut Jesusi zehaztak ez dugu. Bai, bajan dago. Bajan dago? Pentsa dut, ez dut dugu. Eta idatzi duzu? Idatzi dut. Nik justo bat idatzen nion. Eta biltu dit eta hemen ginen eta moztu dut, baina ez da esan behar dira. Ez esan ezin. Un riñón edo... Bai. Orain dela, ja... Igual bilabete, Bai, bilabete igual ingo du, ja. Papateko kontua, o...? Bai, ez que segon... Es una piedra en el riñón, que si no sé qué, eta azkenean baten du diote. Justo atze berarik nintzen. Ostia. Ze moduz da unos estadistas. Zeniko atxapetik hitz egin nion, un poco así cortante. O sea, ez un detalle askorik. Bai. A ver, berez ez da... O sea, lankidea da, orduan, pues no sé, hasta qué punto. Eta ez da irekin abatzutan dakatono bat olan... O sea, konfiantza badakat berarekin, baina, bueno, ya tema salud igual... Bera jartzen du. O sea, ez dakit zaintzen zan, ez zaintzen zen, edo... Bueno... Bai, oza, bateko zerbait izan da, gaizki zegoela, no, hori ba, una piedra, no sé qué, eta azkenean la piedra, no la piedra. Uste dut, Bai, ja denbora da, Bera eta Mikel Zerdeia ere. Mikel Zerdeia gehiago oraindik. Zera gehiago jaten zen? Ez, hori da Mikel Lamundarain. Mikel Zerdeira, pelo negro, barba, betaurreko duna, pixka totolito, moreno. Ariña? Pero un poquito. Mikel, bai. Aita izan zala. Aita izan zala. Bai, ez. Bajan izan, aita izan zalako, baina gero ja ez da itzuli. Bueno, itzuli zen baina gutxilako. Osa, ez proz, no? Kantete prozeta, baina prozetarekin Osa, plantilla dago kolokan. Mikel aita izan zala, baina berroita pitu ditu. Bai, bigarren alaba. Bai, baina heldua da, heldu xamarra da, bai. Osa, aita izateko, bai. Ez da ubikatzeko Mikel. Igual berrogeita bost, bai. Osa, ez da aita izan dalako berandu esaten dut. Justo aurreko izan zen, baina... Baina nahi gabe ez tozu ubikatzen igual nik. Ja. Nik esango nik. Zurin ere hori itzuli da, hori dela gutxi, bueno, abenduan itzuli zan. Ja, zurin ere... Ama izan zan. Ekainan izan zan, ama. Ekainan, bai,
mañana. Déjame un par de pelotas, Quique. Dos pelotas, te las devuelvo la semana que viene. ¿Pelotas de qué? De frontón largo.